Whatsapp.info. Askotan azpimarratu ditugu launtzeren inposizioak zeintzuk diren. Eskola kontseiluari erabakimen gaitasun kentzen zaio, zuzendaria da zentroaren jaun eta jabe. Hezkuntzako zikloen desagerpena, hortaz, 3-6 urtetan tutere iguala ez izatea. Erlijio katolikoa edo giza baloren arloen inposizioa. Kampo frogen inposizioa 3. eta 6. mailan, DBH-ko 4. mailan eta batxilergoko 2. Azterketa hauek kalifikazioa izanen dute betirako ikaslearen historialean. Froga hauekin sistema homogeneoa bat sortu nahi da. Toki guztitan hezkuntza iguala. Bertako ezaugarriak gabe. Beraiek diote froga hauekin diagnosia egin eta zentroi hobetzen lagunduko dietela. Azterketa hauek egin izan dira aurreko urteotan eta hueltan ez dugu zentroan inolako hobekuntza, gomendioa edo egokitzapenik izan. Alderantziz, murrizketak, ikasleen ordezko falta, ratioen igoera eta abar. Pairatu ditugu azterketa hauen inguruan. Nafarroako gobernuak ez digu inolako informaziorik eman. Lege honek, ohi bezala, ikasgai batzuei ematen die garrantzia, musika eta relakoak baztertuz. Irakasleek beharturik azterketa hauen gaitegia prestatzen ematen dute denbora. Gelak ezin ditzaken beharrak alde batera utziz. Emaitzek zentroen arteko ikasleen arteko lehiakortasuna eragiten dute. Frogen gauzatzearen helburuak hain gardenak baldin badira, zergatik ez dira egiten ikaslean izena jarri gabe? Zergatik gobernuak ez digu informazioa eman nahi? Unea iritsi da. Ez dugu etengabe gure umeak erabili ditzaten nahi eta oso kezkatuta gaude. Hezkuntza ez da politika jokoa, ez luke izan behar. Gure txikien etorkizuna jokoan dago eta horrexagatik arduazko urrats bat ematea dakogu. Horrexagatik guraso talde batek erabaki dugu gaur gauean Bernard Etxepare ikastetzean iztea protesta moduz. LOMCerik ez.